Azken lau urtetan, laranja kolorea nagusitzen ari da. Laranja distiratzua, laranja librea, elkarbizitzaren laranja, konpromisoaren laranja, laranja solidarioa. Euskal Herrian oso garai gogorra bizi izan dugu. Errepikatzerik ez dugu zen nahi, irudi eta momentu asko eta asko. Garaitzek aldatzen dauzelako eta horren alde gauzelako, gure margo honegaz eta besti honegaz bat itzen dugu herritarren adierazpenagaz. Aurri ikuspenak eginda, epaiketa honen gastuak osotara 112.000 eurotakoak izango dira, pertsona bakoitzeko 4.000 euro alegia. Gu, beharrezkoa den ekarpen ekonomikoa lortzeko dinamikan parte hartzeko prest agertzen gara. Prozesu judizial hau konponbidearen bidean, oztopo politikoa izan ezik, oztopo pertsonal ere bilakatu ez dadin. Gasteiz, Orereta, Donostia, Ondarroa, Iruña eta Faia 40 gazteren aldeko dinamikak mugimendu herritar berria jaio da Euskal Herrian azken urteotan. Epaiketen kontra eta auzipetuen alde lan egiteko, edo bestela esan da, salbuespenezko legeen aurka eta eskubide zibil eta politikoen alde.
mugimendu berri eta berritzailea. Oinarritzat herri babes zabala duena, malgua, autoantolatua, emozionala. Komunikazio gaitasun handiarekin, konpromiso pertsonal eta kolektiboek gorpuztutako mugimendua. Baita desobedientea ere, konfrontaziorako eta legediaren aurka egiteko prestutasuna agertzen duena 11 modutan. Legearen eta justiziaren artean aukeratzea behartzen gaba gaituzte, justiziaren alde lerratuko gara. Saia gaitezen desobedientziarekin etorkizun itxaropentsu bat bilatzen. Desobedientzia publikoa, masiboa, kontundentea. Desobedientzian sakontzeko aleginarekin gure konpromisoa agertzen dugu guk. Epaiketa berri honetan tortura dute oinarri frogek. Gainera, 40 gazte absolbituta ere burutu nahi da epaiketa hau. Eta azken finean, helburu politikoak eta militantzia politikoa epaituko dituzte berriz ere audientzia nazionalean. Ez da ez, Euskal Herriak behar eta merezi duen justizia. Eta horregatik, guk ere herritarren adierazpenarekin bat egiten dugu. Eta gure lan eta borroka eremu guztietara epaiketa politikoen kontrako aldarria eramateko konpromisua adierazten dugu hemen.